Eta eskerrik asko, tarte bat egiteatik, zuretzat ere horren garrantzitsuak eta mugimendu askoko egunak diren honetan, Nafarroako gobernuak torturaren biktima gisa onartu berri. Non daukazu jarrita aitortza honen ostean begirada? Honek izan dezaken ibilbidean, edo begiradatzera botata orduan gertatutakoak, 19 urte besterik etzen dituela, gertatutako hartara eraman zaitu? Bueno, hau etorri zitekela banekien, orain urtebete eta gehiago pasata egin genuelako egin beharreko guztia, deklarazioa gobernuak izendatutako peritoen aurrean eskaria egin genuenetik, eta beraz denbora izan dugu gure burua prestatzeko, Esan bezala orain dela 40 urteko kontuak dira, bihar 40 urte beteko dira gertakizun hauetatik, eta memoria egiteko aukera eman dute, ez dizut izkutatuko ere, ez dela maila pertsonalean ariketa erraza, denboraz eta horre, leku ilun batean gordetutako gauza batzuk azaleratu egiten direlako berriro, baina nik uste dut honek balio egin behar duela, niri egindako aitortza honek eta beste hainbat pertsonari ere egindako honek etorkizunari begira jartzeko, eta importantena dena, gauza guztietan importantena dena nire ustez, bat konstatatzea fenomeno hori, torturaren erabilpena, tresna, bortxa politikoko tresna bezala existitu egin zela, eta gu gara horren froga, eta esaten izun bezala importantena hain zuzen honek, aitortza prozesu honek guztiak balio izatea, etorkizunean tortura kasurik berriro ere inori, inon eta inola ere ez gertatu ez dadin. Zergatik uste duzu kolore batzuetako alderdiek leku batzuetan bai onartzen dituztela, errekonozimentu hori egiten dela, baina erakunde aldatzen dugunean ez, ukatu ere egiten dutela? Honek zerikusia dauka errelatoaren gatazka deitu izan den horrekin ez. Uste dut parte hori behintzat apaldu egin dela, baina gogoratu behar dugu orain dela oso gutxi arte ukatu egiten zela, hainbat agintari politikoren ahotan eta baita hainbat mediotan ere tortura gertatua zenik bortxa politikoko tresna bezala, ukatu egin zen horren existentzia, eta inkluso salatzen zutenei esaten zitzaien propio egindako akusazioak zirela, segurtasun indarrak itxusi usteko, edota gogoratuko duzu ere esatera iritsi zirela, omen zela eskuliburu bat, ez dakizea agindu ematen zuena, atxilotuak izan ziren guztiei tratu txarrak salatzeko bete behar bezala. Azkenean realitatea inposatu egiten da, eta nik uste dut hemen Euskal Herrian aski ezaguna eta zabala zela tortura eta tratu txarrak eguneroko ogia zirela dependentzia polizialetan, eta momentu honetan pasatu egin gara onarpen sozial zabal horretatik onarpen eta aitortza instituzional batera, eta horrek balio handia dauka, gertatu zena agerian usteko eta bizibilitatea emateko, baina batez ere etorkizunari begirak bizikidetzaren aldeko eta ez errepikatzearen aldeko baldintzak sendotzeko, eta hori da nire ustez importanteena. Eurodiputatua zara Barrena jauna, inor baino beto ezagutzen dituzu une honetan Bruselan gorata bera dabiltzan ahotsak, eta hain justu Europak Espainiari ere belarritik tira egin dio tortura salaketak ez ikertzeagatik. Honek ekar lezake alako aitortzak izateak, eta duela gutxi Iratxe Sorzabalen kasua, badakigu kasu hori gainera Estrasburgoko bidean dagoela, Auzitegi Nazionalak batzitako erabaki horrek, beste kapitulu baten sartzear gaude? Nik esango nuke baietz, gertatzen ari da gutxinaka, besan bezala, plano instituzionalean, plano politiko nagusian, kokatzen ari dela torturaren erabilpena
tresna politiko bezala, errealitate ezagun bat bezala, ez? Eta lehen esaten izun, nire ustez hemen Euskal Herrian ideologiatik garago mundu guztiak, herritar guztiek bazekiten hori gertatzen zela, pertsona bat atxilotua izaten zenean arrazoi politikoengatik ia segurua zela horrelakoak gertatuko zirela, torturak, tratu txarrak eta barrak, momentu honetan aitortzen bidez eta onarpen instituzional horrekin, nik uste dut gutxinaka lortzen ari garela oinarri sendoak jartzea etorkizunean beste urrats batzuk eman ahal izateko. Orain dela gutxi Auzitegi Nazionalaren ebazpen batean, kasu batean, Iratxe Sorzabalenean, ez zuzen ere, lehenengo aldiz onartu eginda torturaren errealitatea, kasu baten eta horrek garrantzi handia dauka, eta zuk esan bezala, giza eskubideen Tribunal Europarrak, uste dute, 8 aldiz ebatzi egin duela, behintzat estatuak ez duela egin bereskura zeukan guztia tortura salaketak ikertzeko eta agerian usteko. Nik uste dute torturaren realitatea itzuri ezina dela, egia osoa jakin nahi baldin badugu, eta nik uste dut behin egia osoa jakingo dugunean hortik aurrera zer egin daiteken eztabaidatu daitekela, eta hori iritzi desberdinak egon daitezke jakina, baina nik uste dute behintzat lortzen ari garela argi eta garbi ustea, indar polizialek tortura erabili egin zutela, dependentzia polizialetan, atxilotu politikoen kontra, ezkera independentistako atxilotuen kontra, eta hori realitate gordina dela eta gertatutakoaren parte bat ere badela. Xabier Carrillo lankideari emandako elkarrezketan Barrena jauna entzuten zintugun esanaz, ez duzula mendekurik nahi, baina erreparazio bai, nola erreparatzen da alako zerbait? Nik uste dute, esaten izun orain ez, nik uste dute egia osoa ezagutzearen eskubide horren baitan kokatzen dute nik hau guztia, ez? Nire ustez importante da jakitea ze gertatu zen, nortzuk parte hartu zuten, eta horre esango dut, erantzunkizun politiko batzuk esleitu daitezke, ez? Hain zuzen, tortura praktikatu zuten funtzionari publiko polizien atzean instituzio batzuk bazeudelako, gobernu batzuk eta barreko batzuk, eta hor ardura politikoak badaude, ez? Baina nik uste dute egia osoaren bilaketa guztiz zilegi horrek nire kasuan behintzat ez du bilatzen inondik ere ikuspegi punitibista bat, ez? Nire behintzat ez dite zer aportatzen, ez dite zer konpontzen. Onartzen dut beste pertsona batzuek kontrakoa pentsatzea, guztiz onargarria iruditzen zait, baina nire ustez importantena da egia osoaren ezagutza horretatik ondorioztatzea gertatu zen ura guztia, giza eskubideen bortxaketa guztiak, ezin direla inondik ere errepikatu etorkizunean, eta horri begirako oinarriak jarri egin behar ditugola. Hori baita nire ustez bide bakarra Euskal Gizartea normalizazio sozial eta politiko agertoki batean kokatzeko modu definitibo batez posible da. Fernando Barrena, eskerrik asko, tartu bat egiteagatik egingo dugu itzordua beste baterako, bai Europan da Madrilen da ipatu ditugun saltza hori buruz analisi egiteko. Eskerrik asko. Earkin, zunean, mila esker zuen. Ondo segi.